Urten behin, inauterin atarin, amezketa herrin bihotza makilen herrimon hasten diet taupaka. Elkarten, kafe lurrintxun arten, talai dantzari biltzen die, irribarre eta besarka darten. Gorputza eta gogoa prestatzen dituzte ehun handiako. Talai dantza ez da dantza hutxe, herri darama memorie da. Sustrai sakonak lurren eta begira altxatua zerura. Lan baten, normalen goizen 7 ditan, ja soziadeen juntatzen haste ginen, juntatzen haste geha, goizen 7 ditan. Azkeneko pertsona etortzako normalen 8 inguru izateie. Orduan, ja ikuste duen denak juntatu gala, hemen gozaltzen, bitarten gozaldu anixean, eta hori dena izate du, behotzeko, gorputze behotzeko. Eta ja dena juntatzeanen, kanpo atatzea, eta kanpon berriz dantzaike dugu. Behintzat, batzutan izateien saioa ezin izan duenak azaldu, horreneko dantza hemen ikeu, ikasi hemen. Eta gero, hori ike dugu, eta orduan, lehen bi taldetan banatze ginen, da orduan batzu bedaio aldea bitzezien, da beste amezketako baserrita. Bagar egun bezala da baita ere ez, eta ibilbidea ez dut uste aldatu danik. Eta Lizeaga basarren haste ginen, hemendik Aurronek iganden, eta egin zen baserri guztik, San Martingo baserri guztik, Larretaino iritsi arte. Eta beste juten ziren bedaiotiken. Bedaio egin zuten, eta hori izate zen igandeko egune. Eta astelenetan Petxunen hasten ziren hemengok, hemendik juten ziren Petxunen hasten ziren, eta Petxunetiken Zubia auzoa jaisten ziren. Eta uhartetiken zetoztenak, Zubia auzon juntatzen ginen. Eta gero, Zubiatiken herri guztie pasatzen ginen. Ni gogoan dauket baita ere, poltsero biltzen nintzen garaien baten hola, larraitza baita ere jun izan du ginela. Dantza inoiz ez nintzen jun, baina poltsero bai. Larraitza ere jun izan du ginen. Nik hola ez dautu jut, ez da bere garaien zenek zehatuko zitun. Nik uste bideen aldetik izan dela transmisio bat urtez urte jundana. Nundik hasi eta segidan olain, hoi transmisio bat izan da, nik ez da hoik nola zene jarriko zitun begaraien, izan da, hoxe urtetik urtea ikasten jungun gehana, eta jungoienak ikasten, berrik, asteien berrik, hoxe, bidek ikasten jungoien, nundik noa ibili behar dan, da, transmisioa azken bateako. Ibilbiden lehen urratxe, Rosin etxen ematea. Ogi beron usaie, esnen goxotasune da hitze isilen arten. Etxe honek bihotzan ategirik itzeitu. Bertan astea bidea. Laguntasune eta oroitzapenak elkar gurutzatuz. Baserriz baserri, arresi zarran arten, oihartzunek historik biziri daude. Dantzarin pausok piztuta.
Emozionantea da, emozionantea. Eitxeue, guain gaina eitxeue sartzeako, eta esateiet, entrenatu zue guain, da geho bestea, eta bukaeran bestea eitxeue, eta oso pozik, oso pozik. Egongo nitzake goiz osoa, talai dantza, geho grabatzei etenen pixkaten eukitzet, jarrita, eta oso politia, oso politia. Baserritarrak zai egoten die, itxaropenan irriparrakin. Gaztek, makilek eskutan, oparitzen diete behan dantza, behan poza. Belaunaldik da sustraiek elkar lotzen die. Pause bokoitza, ari ikusezin bat da, herri ehuntzen jarraitzen duna. Bai, asko? Zuek uste bali baino zuek? Zer, bukatu egotea? Aberroi duzen bat urten. Ni hoita usturtein da. Ika, egin da bitetan, Hoi bestalde zere bileta, eman da? Amasei urte zemazkin da etzik behien nalak egin janden. Bolo! Martxa, etxeren dira. Denboa batez, makilen hotxak isildu intzien, baina etzien inoiz guztiz desagertu. Memorin, etxeko sukalden, aitonamonan begiradan bizirik irauntzuen. Bueno, txikite oroitzapena ez. Oroitzen ez nola gure etxen txapela gorri bat, bordoi horikin nola zan, eta haren bila nola gure lehenguzu txiki bat etortzen zen urtero ez. Osabak eta teatze ziela bai, baino, igual ibiliko ziren hemen gehiago kalen, basarritan da igual ez ziren ibiliko. Txapelgorrik, goizotzak, eta dantzarin oiu isilek, dena gordeta. Eta gero batzun meritugatik berreskuratu. Eta gero, berreskuratzek netzako izugarrizko meritu dauke. Berreskuratutako mantentzeke bai, baina berreskuratzea olako itxure batek netzako izugarrizko meritu dauke. Azkeneko urtetan, nola urte hurrena zetorren da eskusa horrekin, igual kontu gehiago, lehengoko kontu gehiago enteatzen hasi gea. Ze askotan bai, atea igual baita laitan, baina igual galdetu ez. Jota hau, noiztik datorre da orduan guain hasi gea enteatzen, nola berreskuratu zen, oin dela 50 urte. Mila 1976an gazte talde bat ausartu zen, oroimena berpiztea. Elkarten paretak eraiki zituzten esku eta bihotzez. Eta dantzan pausoa berreskuratu zuen oinetako hautsen. Herri baten alegin kolektiboa izan zen. Harrotasune, maitasune eta etorkizuneako promesa bat. Basiliok musika bazekin, dantzan etzekin. Orduan, Basilion Laune, Ignacio Maizak, dantza egin zuen azkenetakoa zen. Arek bazekile ezatezun. Eta orduan hasi ginen, probatzen hasi ginen. Hau, 75ko abendun hasi ginen, pentsatuz, hurrengo urteko inauteritan egin beharko zala. Eta hasi ginen, da batek kantatzen zuen, baina Maiza etxango batzen pausotan. Baina ia denak 10 urteekin dantzatalde nola ibili eginen. Orduan makildantzak eta nolako ziren, ze pauso zituen genekien. Eta hortik hasi ginen bizkiat egiten.
Zaten oloitzapenak oso txiki ziren, ez. Gutxi hora bera bai, makile gola ibiltzen ziela, eta gauze bai, baina. Eta hola zi, eta hola ingen nuen. Koldo izena, ari luze baten gisa idatzita gehatua talai dantzaren historian. Dantzari izan zan. Maixu, lagun eta gidari. Urtez urte, makilak eskutan, azizun belaunaldi berrin grine. Ta utzizun, bere oinetako arrastokin batea, dantzan bidea markatuta. Asi makilen kasketa, pausota kolpe nasketa, gora talaita, gora koldota, gora amezketa, gora talaita, gora koldota, gora amezketa. Talaitan referentea nerea bintza da Koldo. Koldok talai bizitzen zituen, erabateak kontagiatu itse zizun. Koldok animatzen gaitun denok. Animatu eta erakutsi eta jendea bildu. Makilen hotxak airea astintzen du. Ez da soinu hutse. Taupadan antzeko zerbait da. Lurrekin da zerukin bat ikenduna. Makilen talkak indarra emateu. Batasuna bultzatzeu. Ta dantza bea bihurtzen du arnasa. Nei abesti baino gehiago makilotxeak ematen indarrei. Bai, makilotxan indarrei. Otsoi, begik itxita zentik iket. Bai. Talai, izenak misterio bat darama. Baliteke soinun oihartzunetik etortzea. Igual abesti zaharran doinutatik. Baino izen hortan dantzadun magia barneratzea. Ikusi ezin dana, baino sentitu daitekena. Iruditzen zait makilak atatzen soinotik etorriko ala. Iruditzen zait hortik etorriko ala. Ni bakarrik dakit, Basilio, kantatzen zuen, talai, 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 kantatzen zuen. Horatik, talai, esaten jo. Jantzike aldatu indie. Txapela beltzak hartu zuen aurrena nagusitasune. Baino azken urtetan, txapelgorri batzuk itzuli die. Keinu xume, baino indartsu baten. Arropaok ez die soilik jantzi hutsek. Herri baten historie daramate, behan zuntz bakoitzen. Bai, normalen janzkera, betiko euskal txapela beltza, alkandoa txurie, mahonezko galtzak, faja, abarkak eta artilezko galtzartik. Hoi da trajea. Txapela normala, etzan gorri eta zuri eta hoi, ni oiko atzet osalak eta ibiltze zuena, baina Hasi zien, lehen nola izatezan investigatzen, eta ikusi zuen lehen txapelgorrikin atatze ziela. Orduan pentsatu zen, 2019 inguru hortan, txapelgorrioik berreskuratzea.
Urteen joanakin, dantza moldatu inda. Garai baten, neskak poltsero bakarrik izate zien. Gaur, dantzari die. Makilek indar eta gogoz astinduz. Tradizio ez da gelditu. Egokitu inda. Bizi jarraitzeko. Batalaitan parte hartzeko erabakarra zan poltsero izatean neskak behintzat. Eta orduan, poltsero hasten zea. Eta gehoia, goazen eran, ikusi zuenen jendea gutxi zola, gutxinez 6-8 laun behartzien dantzaileko. Eta ez ginen osatzen jendea, eta orduan, horti hasi ginen, ez? Ez zan izan, kirton zehatzen izan ez da ere, hasin behar da eta hasin ginen. Ez ginen egon pentsatzen, zer izango jendek hau zerbait jola, ez ginen egon pentsatzen, hasi hartzen da hasin ginela, beste gabe, bai. Ia hasi ziren gazte neskake, Neskake, aurrenekotan igualez, baina belaxe. Osatzeko, taldea osatzeko. Nik uste gehien bat aurreneti hasi ziela. Naturalki, gaina inungo kuestionatu gabe, nire dakitela behintzat, dantzai nahi du, eta dantza egiten du, eta jazta. Ni hasi nintzenen, ni 2006an hasi nintzen, eta gu sartu ginenen, bat gehiago ginen. Osa, igual zitzaion, neska izan omutu izan, ginen taldeko dantzari bat gehiago, eta oso naturaltasun osoz eman zan. Da, lehen hasierako hortan, hasi zienake, beake guri kontatu izan diguenan arabera ere, hasiera hortan, normal, bat gehiago. Allora. Va posteriore, raga. Interview, Harry, interview. Eskerrak hemen bertzaizkio nik uste baita ere eskola izatik eskolak lan handi egiten du. Txikitzatik jartzen ditugumek dantzan. Eta gaur egunen gaztek 16 urteiteko zaioten egotea parte hartzeko talaitan, izugarria da. Bai. Ikusita ze guztua umek edade txiki-txikik, makile jaso ezinik, eta nik oso etorkizun ona ikuste diot. Segi dezala holaxe. Betidanik izan da amezketako eskolan. Betidanik izan da, gu ibiltze ginen behintzat klase bat, edo kurso bat, beti izango zen, talai dantzariz mozorrotuko zana. Bai, azken bateako herriko tradizioa da. Eta orduan,
eskolan oilantzen baue, umeke jabaki ezer dan. Ez da beti hemen, asteburun hemen ikusiko guen noi bakarrik. Jabaki nondik datorren, zeba izatean. Orduan, eskolak alderdi hortan ikion transmisioa hoi importantea. Eskolatik jasotzea lehen nazia. Urtero, umeek talaiantza ikasteue. Herrian, sustrai berriak ernetuz. Hala, gaur egun 16 urte betetzen dituztenen, herrin arnasa jarraitzeko prest daude. Gaur egun, talaidantzak une bizi eta oparoa bizi du. Baino belaunaldi berrik izango die etorkizunen giltze. Makilen hotsa eta bihotz kolektiboa betiko iraun dezaten. Guztet, etorkizuna oso ona. Geota hobeto, geota gehiago, eta ikusteie, oain dauzket bi biloba, eta zaharrena ez da dantzari eurere, baino, igual sartukoa, osaba sartu zan bezala. Oain di joan martxan behintzat, ni bai ez uste dut. Etorkizuna behi da, talaik badozkeula irutzi zainei. Eta gaztek gogoz daude, ondo pasatzeko. Behan artean hartu emana ona dau, sanoa dau, eta ondo dio, esan diet, ja bola bat egin da dau, eta bola hori, Maite duzu talai dantza hori, eta niretzako lotura hori da, maitetzea gauz bat. Pentsatzen dut, bakak gauza asko ez, baina guk egin gendun lan ure bere fortuk eman ditula. Ez da egite. Egin beharreko gauz bazan, guretzako egin beharreko gauz bazan, ez. Lehen bazan, eta ez da egon, eta berriz badau. Ni horrekin gelditzen ez, beak horrekin horre ematen zien garrantzia.
2000 urtean, 25 urteurrenen, desagertu baino lehenagoko azkeneko dantzarik berrize oinek lurren jartzeko aukera izan zuen. Hain urratsek, patxadatxu eta fin, iraganeko eta orainaldiko ametsak lotu zituzten. Ni gotzen naiz, 25 urteko egin gendunen, 2000 urtean, ikusi nituen azkeneko zaharrak dantza egiten, ez. Eta, gustu behatu nintzen, berdina egiten gendolako. Sarrerak enduta, bagenekin sarrera guk inventatutakoa zala, baino haiek patxara hundio nahi zuen. Etxien gu bezala berotzen, patxara hundio nahi zuen, eta pausok asko zobeto markatzen zuen gu markatzen jauna baina. Aurten, 50. igaro ondoren, talaiantza indar beten itzulia. Gazte eta veterano. Ni aurten oioi pordigata eta bilinez. Jo pena eukin unez atatzea eta emitzen atea, naiz jokinekin da izein da egon, da bai ezkoa bezala, eta bezperan hori ensaio bat ez gara etorri, kuadrilago eta ni bere alabak eta behula, eta geunea jatu zen, da, zeon baitare pixkat launtzen da zein, eta saltxan horri bili ginen, baino kristoni bide ematzita. Eta aurten 50 urtean dienen, dantzan atera nintzen, eta aur nire dudek eukin ikun atera, zaina enaizen dindik nioa da mutzen atera izan da. Da orduan guk ja kalen sartu ginenen, guen ja gure rutain, da ja kalen sartzen hasi ginenen, hoi ja oso emozionante izan zen. Ze bertan zeren lehen veterano zerenak, eta beak dantza ikasi goazten. Diferentea izatea beste urtetan igual, kanpotik behi da eoteien o bertan gukin bate dantzak. Eta horri intziguen pasillu hoi, eta hoi oso polilla izan zen. Eta goia veterano beakin igual juntatzen zinen, da behan garaiko kontuk kontatzen zizkizuen, da oso polite, bai. Ehun laun baino gehiago bildu dira, makilen hotxak plazan berpizteko. Ehun hortan, herrik behar nasa ospatu zuen. Zaharran jakinduria eta gazten kemena dantzan lotuz. Aurten egin genunen, hemen plazakoa izan zen, oso potente ikusten, oso fuerte ikusten ditut. Eski izan zen, unkigarri, oso unkigarri izan zen. Eta emozioz beteta, ikusten dut, bai. Mende erdi igaro da, baina talaia dantzak jarraitzen du. Lurra eta zerua ukitzen. Herria eta herritarrak elkarri lotzen. Amets zar eta berriak euntzen. Hemendik aurrera ere,
Talairantza izango da herriaren bihotz taupada.